Musika maite dutenentzat, musikak ezaugarri berezia du, sentimentuak sortzeko gaitasuna duela. Gauza bitxia da musika, inongo mugaren, kulturaren, hizkuntzaren edo legeren menpe ez dagoen artea baita. Alaitu, malenkoniaz bete, tristetu edota saltoka jartzeko ahalmena du musikak. Bilbon, arte berezionek aparteko gordeleku eta aterpea du 1987an Bilboko kontserbatorioan Luteria Eskola sortu zutenetik. Musika berezia egiteko ezinbestekoa da instrumentu onak egitea, eta horixe da hain zuzen ere eskola honetan irakasten dutena. Antzinan, maizuek egiten zuten antzera, tresnak eta teknika beretsuekin musika instrumentuak egitea. Gubitze dituna da instrumentuak, musikako instrumentuak, eta gure espezialitatea da sokasko instrumentuak. Sokaskoa arkukin jota. Orduan, lutier batek normalean egitu instrumentuak guk onta dedikatzea. 23 urte dira eskola hau sortu zutela. Espainiar estatuko eskola bakarra da horrelako ikasketak eskaintzen. Egun, 18 ikasle ditu, baina matrikulazio zerrenda luzea da. 25-30 pertsona zain baitaude eskolara sartzeko. Lekua eta baliabideak urriak dira ordea, eta ondorioz, oraingoz ezin dute jende gehiago hartu. Eskola honetako ikasleek, arkatzak, boligrafoak eta bestelakoak alde batera utzi, eta mailuak eta untzeak erabiltzen dituzte. Hiru urte irauntzeu hamengo kurtsoak, baina hiru urte hoxek igual 4 urtetan edo 5 urtetan ikedu, gauze asko daulea ikisteko. Guk hau ikeko, derdeu, egurra jakin nola lantzean, baina hori egunerako lana da, hori da asinatura bat. Gero daude akustikako bi asinature, gero musikako beste bi. Jakiteko instrumentua nola jotzean, ezautzeko pixket instrumentua. Orduan, azkenean kurtso bakoitzean 5 asinatura daude. Gauza asko daude ikasteko, musika tresna bat egitea prozesu luzea eta konplexua baita. Aztegia normalean plantilla batetik, plano batetik, margoztu behar ditugu beharen formak, eta forma hau ez da erten edo zein gauzatik den, da ondo pentsaute. Honekin nahi dut esan, proporzio guztiak kontun hartu behar diela. Eta hemendik pasatze dugu egurretara. Egurra hauei jartze isou tako batzuk, eta tako hauek dauke behazkenean forma bat, dana limakin eta trintxekin emandakoak. Hauein dut daunien, aztegia ustaiak neurri batea usten, busti eta berukin okertu. Okertute da honien, itxatxi etako hauetara. Eta ondo pehaute da denean, eukiko genduke, kanpoko forma. Horri jartze isou egur batzuk pixke potoltzeko gero tapi eta ondoa pehatzeko, eta pixket indertzeko instrumentua. Eta hau inde da honien, pasatze gaia tapakin. Aztegia gubiakin, kurba batzuk ematen. Hauek egitea duenean, aztegia ja fileta jartzen, dala zurko txiki bat eginde, egur batzu hor sartzeko. Horrekin kolpe bat eukitzen maldin mau instrumentua, kolpe txiki bat eukitzen maldin mau, ez da xela pasatu, ez da xela pitzatu egurra. Kanpoko forma emate zaionean, gero buelta emate isou, eta barrutik egurrek kentzezako, ba, 2-4 milimetro duki arte. Hortik aurreak, guzi berdeu, nola okertzean, ze soinu atatzean, afinatu inberdeu, bai tapie eta bai ondoa. Tartako guk ibiltze dugu akustikako aparato bereziak jakiteko nola vibratzeuen instrumentuak. Hori da, hain zuzen ere, eskola honek duen beste helburuetako bat. Antzinako lan moldeak erabiltzen dituzte, baina musika tresnen kalitatea ahalik eta altuena izan daiten, punta-puntako teknologiez baliatzen dira. Hemen dekoguna da, azkenean, amplifikadore bat, generadore bat, frekuentzi generadore bat, eta hemen bosgailu bat, altaboz bat. Eta gero, bialduko diogu honeri, honek dekon mugitzeko frekuentzi berbera.
eta horren ikusko dugu haber nola mugitzen den, eta bueno, gero pentsatu dezakegu haber egurra nondik kendu, pues, ez dakit, mugitzeko era, ez dakit, natural bat edo, atera diten. Karo, beste edo, zin frekuentziara, hau ez da mugituko, baina justo bere frekuentziara hasiko da mugitzen. Claro, hemen ja ikus dezakugu ja, a ber, egurra nola dagoen, ez? Eta ikus aiteke, ba, bueno, ikus hemen goiko partea eta bekoa ez daukatela holan zer ikusi handi. Hau igual ekilibrado izateko igual hau zabalduta egon beharko zen. Eta gero, pentsa behar dugu a ber, nondik egurra kendu, pues, modu hau hobeago atera daiten. Egurra hemendik kendu, handik jarri, musika tresna bat egitea oso prozesu luzea da. Hau egin dela honean, ipintzezako goikoa. Eta ia kutsa egin den gozan. Hortik aurrea, hasi behar dugu, astigarrakin ere, maztia egin. Atatzea olako egurzati batetik, astegea perfila egin, eta da, beste taia bat, beste neurriakin, beste proporzioakin, danak ondo no, ikasikea, ondo neurtuta. Gero kabila egin behar die, zulua kabila ipintzeko, diapasoia ebanokin ikiana, eta hortik aurrea, ia da montajea, zubia eta dana, azkenean egitzeko instrumentua txuriz. Hola daunien, aztegia barren izatzen. Askorentzat, bibolina musika tresnarik komplexuena eta perfektuena da. Bai estetikoki, zein doinu aldetik. Eta perfekzio horretan, egurraren hautaketa eta lanketa oso garrantzitsua da. Bibolinak egiteko erabiltzen den egurra, Suitza, Europako erdialdetik, Alpe aldetik edota Bosniatik ekartzen dute. Hemen, zuhaitzak ezbaitira modu egokian mosten. Ondoren, hiru edo lau urte zeuki behar izaten dituzte lehortzen. Goiko tapie da izeia, deko tapie da astigarra, eta ez die egurrak oso aproposak taia bat ireko. Egur hori ibiltzea, dauzkelako propietate akustiko berezi batzuk. Die esatea maderaz de tono, kolpea jota, soinu bat eta berdu. Horrez gain, egurra, solariumera ere sartzen dute eskola honetan. Hemen itxe duguna da, instrumentua jarri lehortzen eta ba, kolore hartzen. Egurra, azken finean da, korputza bezala. Argia matizonean, morenatu ja, kolore hartzeu. Luthier baten lana ez da musika tresnak egitera mugatzen. Tresna konpondu ere konpontzen dituzte eskola honetan. Gela honetan ikeduna da, edo barnizatu, edo konpondu. Eta nahi ikeden da, kontrabaxu bat sisko egin detorri zana. Osta ondo ikusten baina hemen zulua zauken, hemen pitzadura bat, tapiera dau zati askotan etorri zan, eta aida ikisten, ba, nola landuan ikuste zuenez, anai da tapie pitzadura bat konpontzen. Ikus dezakegunez, urteetan atzera egin eta eskuekin egiten dute lan eskola honetan. Ikusi lezketute nola iketxo ben pieza batzuk. Adibidez albai da biola bat egiten. Trintxak eta gubiakin nola ida lantzen gaineko bobeda hori. Ia honek ari da bukatzen kanpoko formak, bai ondoan eta bai tapan. Dani ari da nahi txenamen da, ja, kanpoko guztia bukaute dauke, eta aizaio barroko egurrak entzen. Orduan, honek, pieza honek ja dauke, ba, eukiko itxu iru milimetro terdi, eta ja, astea mohitzen, bai, eraskotara. Eta segun nola dauen egin de, propietateak aldau itxeie. Eta hola, ez dakit aitzukoan, baina aitzeie nota batzu dauzke bela, segun nun emate zaion, eta segun nola mugitzean egurra.